Arrainauterien aurreko asteburuan, Arditurriko mendizuloetatik intxixu eta sorginak jaisten dira Oiartzunera. Gerra aurretik hasitako usadioa da, urte asko ezerezean egon ostean, herritarrek berrartu zutena. Badia urte de xente, bai, iote taldiak berreskuratu zula otxura zarra hoez, eta lortu du ba, urtetik urtea festa hau indartzea errotzia herrian, eta urtean ba, asteburu bat, hiru egun, ba, intxixuen eta sorginen eta kataxuloren magia hoi ekartzia herrira, ez? Peio Añorga izan zen hain zuzen, ohitura berreskuratzen lagundu zuenetako bat. Oiartzunen, bat zeon kuadrilla bat, Ugaletxeko taldeko kuadrilla bat, eta bi urte segidan aritu ziren gauza batzuk egiten. Esaterako gogoratzen naiz hor arrastaka nola atera zuten, eta ibili zuten. Behi larruekin eta egindako zabat, bueno, behi larruz egindako figura bat. Hau ikusita, jende gehiago bildu eta festa handitu egin zuten. Intxixu, Oiartzunen antzerkia egiten zuen talde bat zen, eta bertatik hartu zuten izena. Itxura ordea, buelta asko eman ostean erabaki zuten. Ikusten genuen larrua izan behar zuela, eta geho egurrezko kaku batzuk atera behar zikula, eta igual, ote batzuk ematea. Hainbat ipuin ere bildu zituzten. Eta ikabe esaten genuen, zenbat intxixu? Oiartzunen zazpi auzo dira. Lizaldekin hartuta zortzi, zazpi, eta esaten genuen, bueno, ba, orduan, auzoak egin beste intxixu izatea. Bakoitza bere pañuelo izatea, bere kolorea, eta bere izena. Honela, zortzi intxixu jaisten dira Oiartzunera, auzo bakoitzeko bat, sorginak ordea 16 dira. Baina zein lotura dute inauteriekin? Garbi dago, ordezkatzen duela eta bai daukala lotura ba, gure inkonstienteren munduarekin. Horretan nik uste dut personai oso interesgarria izan daitekela gaur egunean, ba, alako egunetan, ba, ateratzeko. Hain zuzen, duela gutxira arte, inauterien asteburuan egiten zuten intxixu eta sorginen festa. Ia urtero egoten dira aldaketak, Gorka Lezoti musikariak kontatu digunez. Sorginak sortu zin handi beste urte batuta, beste generazio bat sartu zenean. Eta urtean ebado aldaketa sorgina, ba, bi sorgin mota bezala, baserrikoak edo kobazulotakoak. Eta honela, ikusmen handiz, herriko txikienek ekin zioten jaiari. Aixeri dantza, sorgin dantza, giroa prestutzi zuten sorginak iristeko. Sorginak iritsi eta heltzea berotu. Dantzan intxixuen zain. Oihu eta dantza heldu ziren plazara, Oiartzungo udala hartzeko asmoz. Hala egin zuten, magiaz beteriko hiru egunei hasiera emanez. Hurrengo goizean ordea kuestazioa. Jazten geha, ospolinez, mutila txuriz, banda horriakin, txapela horriakin, eta ibiltzen geha, baserriz-baserri, puxka biltzen. Lehen gokoitu gara zen puxka biltzea, arrautzak, zerri puxkak, txoixuak, egolkileak baldin bazin, geho horrekin gainea iten dugu bazkaria. Elkartean biltzen geha eta bazkaltzen dugu jasotagugin. Gurutze auzokoek betidanik eutsi diote tradizio honi, hau da, jasotakoarekin bazkaria egiteari. Egun ordea, era batean edo bestean, Oiartzungo auzo guztietan ospatzen da kuestazioa. Aur zein heldu murgiltzen dira festan.
Peio Añorgak azaltzen duenez, duela urte batzuk berak parte hartzen zuen garaian basatiagoak ziren. Agoratzen naiz, lehenbiziko urtean, petxazo garrunean ez zute egiten, ne, oi gazteek, edo hor daudenak. Lehenbiziko urtean, hainbeste sartu eginen personaian, gauare pasagen nubela, oi hartzeko plazaren erdian, oi lehenbiziko urtean, goratzen, han lasto fardo batzuk eta lurru, eta lasto entartean, antxe, gaua, antxe. Festa berrartu zuten lehen urteak ziren. Orain, kanpotik ikusten du festa, parte hartu gabe, baina lasai. Ondarea, herritarrek hartu dutelako. Gisoak esaten du momentu batean, heldu da jende humanua, badijoa jende humanua, heldu da jende txit perrua. Monik esakon nuke, heldu da jende gaztea, txit gaztea, eta emango jogu pausua, emango jogu bidea. Bueno, nik bidea eman eta ikusita jendia... Hor dabilela, gora eta ber, ba, ni pozik.